herrientzako gaztiei eskainez, kirol eskaintza alternatibo bat, futboletik haratako dijoana, eta naiz eta inbertsio handia eskatzen duen bere lehenengo fase honetan, ikusten genuen, azkenean dirurik ez dagoen arren autogestiorako bideoiek landuz ez, eta pixat diru hori ateatzen ez gauza txikiak eginez, lortu genezakela proiektu horra eramatea, ez? Eta gu nahi dugu, inoiz eskalatu duna probatzia, pixkat eskalatu dena gustoak gehatzia, eta gero ja eskalatzen ibiltzen dienak ere, txistea bere aukera, ez? Gustoak gehatzeko, ez? Horregatik herrikoian ere, izango oso herrikoia, oso erraixa, orduan, ikusten ditugun parte hartzaileak eta, ezagutzen gara, ona diela tola, izango zaie, txapelketa oso herrikoia dela, oso lasaia, eta nahi baute, eliten parte hartzeko, edo pixka komplikatuko izango den horretan, ez? Baina, eguna azkenean, kabiak ematen digun aukera hori aprobetxatuz, ez, eskalada bloke txapelketaren lehenengo hazi hori jartzea, hurren urtean kabia egongo ez den arren, bloke txapelketak hemen jarraituko du, eta oraindik 13. denean, oraindik gogoratuko dugu lehenengo txapelketa hori, ez, kabiak eman zigun aukera hori, ez. Eta nik uste dut hori ere importantea dela.